Ale bat poltsikoan, Nerea Loiolarena. Saltxitxa itxurako arrainak. Saiatu zarete inoiz arraintxoak marrazten, jakingo duzue orduan ez dela batere lan erraza. Xanari arrainak saltxitxa itxurarekin ateratzen zaizkio. Edo hori da berak pentsatzen duena behintzat. Xana ez da oso ume luzea. Ez da semaforoak bezain luzea, behintzat. Baina ez da txiki-txikia ere. Sukaldeko goiko kaxoira erraz iristen da eta ez dago gizena. Naiz eta txokolatea eta txorizo Pamplona oso gustuko dituen, ez da argalegia ere. Praka bakeroak lotu eta ez baitzazkio orgatiletara erortzen. Begiak borobil-borobilak ditu. Eta bi begien artean... Ai, ene! Aldakizu zer daukat bi begien artean? Sudurra! Alegia, Xana 8 urteko beste edozein ume bezalakoa da. Eta ume guztiei bezala egunkaria irakurtzea eta hortza garbitzea gustatzen zaio. Ez ba, ume guztiei bezala gehiena jolastea gustatzen zaio. Azken aldian ordea ez dabil oso gustura nahiko triste sentitzen da. Egia esan, gertatzen zaiona da ikusten dituela beste guztiak bera baino indartsuagoa, ikusten dituela beste guztiak bera baino azkarrago, bera baino argiago, altuago, ausartago, politago, trebeago. Inbidiaz ikusten du izarne ondoko kelakoak nola egiten duen korrika, eskaileretan gora. Pinaka igotzen dituelako eskailerak, eta berak ordea banan igo behar izaten dituelako estropezurik egin nahi ez badu. Asko gustatzen zaio nola irakurtzen dituen ipuinak, bere anaia Xabik. Basa jaunen ahotsa izugarri ondo egiten duelako. Eta maite du nola margotzen duen itsasoa bere lagun Malenek. Malenek munduko itsasorik politena margotzen du. Harritxoa, arrantxo txikiz betea eta itsasortzi pirata beldurgarri bat eta guzti. Baina berari itsasoa ilunegi ateratzen zaio. Bera arrainak saltxitxa itxura dute eta itsasortzi piratak... itsasortzi piratak beldurra eman beharrean txalupatxo bat dirudi. Horregatik eskailera korrika igotzeari utzi dion Xanak azkenaldian ez ditu lehen bezain beste ipuin irakurtzen eta bere margoek denbora gehiagi daramate estutxe barruan. Txiriza babes leku. Astelehen goiza da gaur, eta Xana ikastolan dago. Paseio guztia zeharkatu eta eskuinaldean gelditzen den gela bat da berea. Azken aste hauetan marinelei buruz ikasten ari dira, eta leiho ondoko mahai batean eserita dago, Malen ondoan duen. Kontzentratuta dabil margotu berri duen bale bat gureizekin mozten eta andereño galdetu dio. Xana irakurriko diguzu mesedez arbenean jartzen duena? Bai, erantzun du Xanak urduri baina. Ez da irakurtzen hasi. Hasi zaitezke ba, andereñok berriz. Xanak irakurtzen hasi nahi du baina ezin du. Ez dut ondo irakurriko pentsatu du. Ez dut ondo irakurriko. Albo batera begiratu eta Malen begiradarekin topo egin tean gehiago urduritu da. Ingurura begiratu eta denak berari begira daudela ikusi duenean, are urduriago jarri da. Ez dut ondo irakurriko, hasi zaio errepikatzen bere buruari behin eta berriz. Hainbeste aldiz pentsatu du hori, non azkenean guztiz etxita aulkitik salto egin eta gelatik korrika atera den negarrez. Paseioa zeharkatu du ahalik eta abiadura handienean, eta kanpora atera da. Jolastokira iritsi denean, txerrestra azpira sartu da
Sartu eta hantxe gelditu da, bilbil eginda. Burua belaun artean sarturik eta negarrari eutsi ezinik. Txirrista azpiko toki hori berezia eta kutsuna izan da beti Xanarentzat. 3 urterekin korrika ari zela erori eta konturatu zen txirrista azpialdean azenario irribarretsu bat zegoela marraztuta. Hain zein barregarrian azenario hori hartutako mina pixka bat arindu zitzaion. Egun hartatik aurrera, Xanak toki hori bilatzen du hobeto sentitu nahi duen bakoitzean. Azenarioari begira jarri orduko, andereñoa azaldu da txirrista ondora. Ederki ezagutzen baitu Xanaren babeslekua. Zer gertatzen zaizu, Xana? Ez dakit, ez dut hitz egin nahi, esan du Xanak kapeka begirada azenariotik kendu gabe. Andereñoa pentsakor gelditu da unerako, eta azkenean esan dio. Ondo da, ez dugu orain gertatutakoaz hitz egingo nahi ez baduzu. Baina zer iruditzen zure etxekoei deitu eta egoera azaltzen badiet, horrela lasaiagoz daudenean beraiekin hitz egingo duzu. Ados? Xanak ez dauka oso garbi etxekoekin gaiaz hitz egin nahi duen edo ez, baina une horretan bakean uztea nahi duenez, baiezko keinua egin dio buruarekin andereñoari. Ahol eta Baldar! Bazkalorduan etxera iritsi denean, beraiekin hitz egiteko gogoz dago ama, andereñoak telefonoz kontratu baitio gertatutakoa. Hasiera batean, Xana lotxatuta sentitu da. Etxekoak haserre izango dituela uste du eta ez du hitz egin nahi. Baina amak hitz egiten hasi zaionean ikusi du ez dagoela batere haserre. Horregatik pixka bat lasaitu eta esan du. Irakurtzen hasi nahi nuen amatxo, baina ez nuen. Denak niri begira zeuden. Baldarra naizelako irakurtzen. Amatxo baldarra naiz. Gauza guztietan. Dena gaizki ateratzen zait. Ez zara baldarra gauza guztietan, Xana, esan dio amak harrituta. Bai, baldarra naiz, denek egiten dute dena nik baino hobeto. Izarnek nik baino azkarrago igotzen ditu ikastolako eskailerak. Xabik nik baino askoz hobeto kontatzen ditu ipuinak. Eta nire arraintxoek saltxitxa itxura dute, bota du arrapaladan. Eta amari besarkatuta negarrez hasita. Saiatu da ama Xanari ikusaratzen oker dabilela ez dela egia esaten duen hori. Adibidez goratu dio zeinen ondo egiten zituen aurreko batean txokolatezko madalenak, goxo-goxoa, edo ze eskulan politak egiten zuen komuneko paperarekin. Gabonetarako zuaitzen jartzeko baita zein gustura ibili zen aurreko astean bere lagunekin patinean. Baina alferrek izan da, Xanak ahul eta Baldar ikusten du bere burua ispiluan.